Azken urteotan egin duten bezala, Murkil, Zarauzko dendarien elkartekoak udararen amaiera honetan, itxasertzeko pasealekuan, malekoian, arropa estok azoka antolatu dute. Gaur zabaldu ditu ateak goizeko 11etan eta datorren igandera bitartean egunero 11etatik gaueko 9etara zabalik egongo da Zarauzko damaren inguruan. Herriko denda ezberdinetako arropa eta oinetakoak merke giroan erosteko aukera izango da. Aurtengo honetan gainera krisia dela eta jaitsierak oraindik ere nabarmenagoak omen dira, beraz aprobetxatu dezakezue. Bertaratu, pasiatxo bat eginaz eta gogoko zerbait topatzen baduzue erosketak egin. Gogoan izan, egunero 11etatik 9 egongo dela zabalik, Zarauzko damaren inguruan, malekoian eta herriko dendarien elkarteak antolatu duela.